Lagunak argi eta garbi gelditu da, ezta? Gaurko saioa bideojokoi buruz izango da, bai. Eta ez da etorriko Mario Bros, ez da etorriko Luigi, etorriko da Ibai Aizpurua. Eta ikusiko zue, ze ondo pasatuko dugu. Beste bizita bat, toma! Kaixo lagunak eta Ibai Aizpurua, ongetorri jauna, zer moduz? Oso ondo. Zuk jolaztaltzen un txikitan, zea, Mario Brosea? Norkez, hori. Zein aukeratzen zenun, Luigi o Mario edo... Nego Luigi, Luigi, bai. Ados. Bueno, eta gaur egun jarraitzen dezu jolasten? Bai, jolasten eta jokoak sortzen, bai. Ibai, jolasten ibiltzea, baino bideojoku sortzailea da, bai. Eta guentxe zatoz gaina eskuartean berri batekin, ez da? Barraka, ez da? Hori da, bueno, berri bat edo, denbora mordoska bat nijoa, baina orain barraka bukatzen nabil azkeneko asteetan nere zatia bukatzen. Eta, bueno, Leister gero porteatu egingo da, beste prozesu batean sartuko da, baina bai, barraka bukatzen ari naiz, eta beste proiektu batekin hasten ari naiz. Guain, dano jolastu deu, baina guain esango diguzu nola moldatzen dian, nola sortzen dian, ez deu ikasiko momentu batean, baina jakiteko nundik noa ibiltzen dan Ibai, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Oso ondo ez. Bueno, elkarrekin ningo deu, ni bideojokotan naiz bat ere abila, zu hontan erez, bion artian zozetxukuna ingo deu. Ados, ikusiko zue, ingo deuna da, hola, patatakin pasta berezi bat, gero eharra saltxa eta lagungarrire bai, besto ikiarri bat. Adi lagunak, saio, eharra torre. Lagunak eta Ibai, garatuko izuet pausuz, nundin duebil gogean, espageti berezi hau egiteko galean. Zergati berezia, zergatikan patata espageti jakin goituko. Hemen da gau patata, ingo deuna da egosi, hemen da gau patatan fekula, eta hemen ura. Behin egosita da gaunian patata, ingo deu pixka zanpatu, fekulak inaztu, ura epela gehitu, eta gero iragatziko deu, finago gelditzeko hola pasadore batetik pasako ladiz bezala, baina nola egosita gongo eta asko estan pasako dugu hemendikan, iragatzi ingo dugu, eta hola fin-fina ateako da bertatikan. Eta bertan ateatzen dianian, geren goitugu espagetitxuak mailan luzatzen, egosi eta karbonara berezi batea sartuko dugu. Berezia baino, autentikoa. Autentikoa nola ite da, guantxaliakin, parmesanuakin eta gorringuekin. Ingo deuna da, hauek gorritu lapikuan, hor gelditzean koipea gehituko dugu gazta, gehituko ditugu gorringuak, eta egosteko ur pixkate bai gehituko dugu, xamurra gelditzeko oso lodila balin badago, bale? Hor geho, espagetik bertan sartuko ditugu, platera eratuko dugu, eta esan dugun bezala, pesto bat ingo dugu, albaka, antxoak, pistatxok eta parmesanuakin. Ingo deuna da, hauek kolori eta ondo mantentzeko, bestela ikusten zuen bezala, beltzen juten dia, eta birrintzen deunean segituan kolori eta galtzen due, eskaldatu txiki bat emango dio, eta hotzetan sartuko dugu, bere berde hori mantentzeko, eta usaiak eta dana ondo mantentzeko, ados. Eta hau esan da, balanian jarriko gea, inbiar deuna da, behitu. Hemen inbiar dezuna da, guantxale dakau, hauza egarra, ja pena mato gehiagi zukaldatzea, eta hor buelta eta hogeita bertian sartu, Hemen ingozuna da, hemen asala dakar nahiko gogorra, asala kenduko jozu, gero adibidez, erretikan moztu, eta laukitxoak ingoituzu, bale? Venga, hoi zure kontu, nik hau eskaldatukoet, eta patatak egosten jarriko ditut, bale? Eta aldi berian mingaina eman behar dio, bale? Bueno, esan bezala, hemen ur pixkat, eta beste ontzi baten beste ur pixka patatak egosteko. Eta hemen, albaka eskaldatzeko. Ibai, bideojuku sortzailea. Ze gauza berezia, ez da? Bai, batzutan ematen du bideojoku sorkuntza dela zerbait oso urruna, ez? Hasi aldetik etortzen diala, edo... Betikoa izaten da, dena dugu ideia, badela, o estatu batutan, o Japonen egiten dela, ez? Baina, bueno, ja urte mordoa dira berez, ja munduko dozentokitan sortzen direla egia zan, Adibidez, joko hauek sortzeko asko jolastutakoa izan behartzea, frikila
izaten era honea, friki pixat izan behar da. Nik uste dut beste zen mediotan bezala, ez? Sortzaileak ere bastante kontsumitu behar duela, ez? Idazle batek orokorren komeni da liburuak irakurtzea ere, ez? Dudi gabe. Orduan bideojokutan, berdintxu. Nik uste dut bideojokuak sortzeko, komeni dela asko jolastea. Baina gero batzutan dator betiko zalantza hori, ez? Asko kontsumitzen bauzu, gero agian polituzu zure ideiak kutsatu, ez? Osea, betiko ekilibrio. Zure energia sortzailean apizkaz zikinduta. Liburutara, ez? Idazle izateko komeni da merkatuko liburu guztiak irakurtzea, pues agian ez. Zure nortasuna ukitzeko eta zure... Hori da, agian nortasuna galtzen duzu bidean ere, ez? Orduan, bueno, hor dago, baina orokorren komeni da. Zer jokuta jolaste zinean? Zintzu dia... A ber, jolastu izan dut, denetikan egia zan. Guk etxean, txikitan, itxikian nintzen uste dut, 5 urtekin hasi nintzela jolasten. Igual, ni betik gaur egun komendatzen dut 6 urteatetik aurrera jolastea hori da, zera ofiziala. Goizegi hasi zinen hori. Hori da. Baina, bueno, gaur egunea, bai, jolasten beti azten dia pixka nahiko goiz, ez da? Bai, azkenan pantalla zinguratuta gaude. Eta orokorrean, ibili izan, jolastu izan naiz denetikan. Suposatzen dut asko ibilen izela aventura grafiketan, estrategiako jokuak, baina ere plataformak, eta bueno, azkenan daude 1000 genero, beste mediotan bezala, eta saiatzen ez pixkat, genero gehientsuenak ikutzen. Batzuk ez ditudanak asko ikutzen, baina, bai, saiatzen ez denean pixkat ibiltzen egia son. Ondo, baina, zertzinan gehiago, nik oso klasikotan nintzen jolasten, beti komeko kos, gero ere bai Tetris, eta geho ja pixkat esan desuna estrategiak eta horiek, ja, izan behartzinan pertsona bat gehiago jolasten duna, ez da? Ni nola, ni nekanan nahi baten bat asko jolasten zuna, eta hori bai estrategia, baina horra hartzen nintzen eta beti, venga, ni despista bite nintzen. Zuek zuen etxan jolasten zenuten, orduan, bai, jolasten genuen, baina genukan Game Boy bat, 6 nahi entzako. Bueno, aneko tipikoa. Bai, eta, jope, batzutan nahi eta zarretzen da, ez da, Game Boy bat, venga, eskutatzezun da, venga, bate gabe. Baina beti horregote gina, bai, bat jolasten da bestean agilaran, zai. Hala zan, eta nahi tokatzen zaiten da, egiten un partida gaizki, eta zer, manin joa arramplara, patineti hartuta jolastea. Enaiz oso bideojoku salia izan egia esan. Baina bai, izuek, leheno, etxe baino gehiago beti boleretan, eta beti zeuden herrian, makina zeuden lekutan, hor bai jolasten izan gehiotan. Guk, sala rekreatiba edo arkade edo zerak bai. Gaur egun desagertzen ari dira, ez dakit Donostin bertan ez dakit baten bat gelditzen den, baina bai, leheneneko tipikoa zen, eta nik lagunekin ohitura banuen, tipiko larun bat arratsaldetan edo lagunekin planaren barruan joaten ginen kreatibotara. Bai, hala da. Bueno, eta zuk sortu desuna adibidez, Barraka, zertan datza? Barraka da aventura eta puzzleko joku bat, eta ere bazka mini joku desente, zatik Barraka izena du, zatik gertatzen da, Barraketan gertatzen da. Euskal Herriko herri batean gertatzen da, dira herriko festak, eta protagonista da neskatxa bat, Ainhoa izena duna, eta Ainhoaren ama da txurrera, edo txurro postu bat daka. Orduan, udan ibiltzen dira postu batetik, herri batetik bestera, eta hori da, berritxo batean, eta, bueno, nahi gabe, amak esatio kontu ziltzeko, baina, bueno, erikitzen du kutsa sorgindu bat, sorgin bat atetzen da, eta, bueno, basikoki da itzakia bat, barrakak esploratu, eta barraka desberdinetan ibiltzen. Orduan, marazkago guakamolea, autotxokeak badaude, dardoak bai hongo dia, bazarren bat... Zumaian salten motan atea, nun, semia beti zer, aita, etorri nirekin. Guazen, salten motan beti, batzu daude globuena eta bestiak zeanak, hola, biletianak. Nei globuena gustatzen, iru, venga, premio atxea. Hori da. Semia guztua. Duela ezaztu bilin nintzen, eta egia kontuatu nintzen, esan, neko antzeko egin dut jokuko batzukin. Vale. Eta, orduan, zer da historia? Bertara jun, sartzen zea, eta puntuak lortzen jun behar da, edo zer da... Herriko plazan, eta sartu zaitezke barraka edo tio bibo desberdinetan. Eta bakoitzan sartzen zarenen, oda, esplorazio mundu bat, edo mini joku bat, eta bar. Eta ezautzitu personai xelebreak, eta zer da, gaur egungo joko hori bezala nola dia, Minecraft eta bestiak eta horiek ez dira bukatzen hila, Hori da, gaur egun dago denetikan, baude jokuak ez direnak amaitzen, eta beste batzuk daude bukatzen direnak. Nere jokua da joku motx bat, eta ordu batzuk irauteitu, eta baina hori izaten duntzuna, baude jokuak gaur egun hasit ez direnak amaitzen,
Eta besteak bukaerarekin, nik orokorrean nahiago ditu bukaerarekin. Osasungarriago guritzen zaizkit bukaera dakaten jokuak. Hori semi, esateo, semiare nahiko gustatzen zaio jolastia gauza hauetan, gelditu inbiar zaio, eta beti bukatzea nien abixau, bukatzen, ez da inoiz bukatzen. Eta nahi aina bida dazka eta nahi aina historit, ez dut mekatzi da, mar, hau de gau hau... Trikimaina, ez da? Bueno, trikimaina, hau ez dakit, adibidez, jokuek, olako gauz egin mentatzen ere bai, hor, une hor egoteko jendeare bai, ez da katiatuta. Mugikorreko joku asko daude, pentsatuak modu txarrera jendea pixkaten gantzatzeko ia zen. Eta, bueno, zuriak zer daka engantzatzeko, zer da lortu du? Neriak dakan berezitasun nagusia da plastilinakin egina dagoela. Era bat plastilinakin egina. Osa, zuk banaka sekuentziako eta dena plastilinakin. Hori da, dena plastilina zerekita dago, gero argazkiak atera, garbitu, eta jokuan sartzen ditut. Eta da, jokuan ikusten den guztia plastilinakin egina dago. Lan leharra, ez da? Zatik, bideo joku asko daude ordenagailu zinda, eta baino... Bai, teknika bakoitzak bere lana daka, baina, bai, plastilinarena ez dakit erabaki hoberena izan zen, lehenengo joku bat amaituta egiteko plastilina. Lan mordoska daka egia zen, lan mordoska daka. Eta zenbat pertsonai daude, zenbat histori, danak kudeatzen dituzu... Ez dut inoiz kontatu, baina, gehiagi, badir igual gehiagi. Eta gero inbiar dituzu autotxokek eta barrakak eta iztuk, dana plastilina ziten dezu? Bai, gehiena egitut eraiki, gertatzen dena elementu oso handiak badira, edo toki handiak bada egitut zatika. Egitut zati txikiak sortu, eta gero ja digitalki ordenagailuan eraiki. Vale, stop motion... Hori da, egiten nazketa erdi stop motion, erdi digitala. Una. Hori, Wallace eta Gromit, edo Pingu, edo ez, denak ezagutze ditugu stop motioneko personaiak, antzeko zerbait da. Orduan gaurko txitxara egiteko, errexi bilingo dituzea. A ver. Gaurko espagetia egingo dituzu begiak itxita, ez da? Igual ematen diozu forma bat ola pertsonaia batena eta dana. Bueno, nola zoaz horrekin? Ez dakit gehiago txikitu berduan, tamaina bikaina. Bin beste bi hauek ere bai. Vale. Bueno, bat hori, nik hau bingoet, eta hola ia hor jarriko dugu martxan. Eta zenbat irautegu, zenbat denbora zoaz hau prestatzen, hau dena martxan jartzeko? Asko, agian gehiagi. Zenbat da asko? Jokuakin hasi nintzen topera berez 2022an hasieran. Jaso nuen Durangoko azokako laguntza bat, sormen beka jaso nuen, urtero ematen da. Durangoko azokan Gerediak elkarteak eta udalak ematen dute laguntza bat, urtero euskal sorkuntza kulturaren inguruan, eta urtero da gaia aldatzen. Neri emantziaten sorkuntza digitalakin, baina gero eman da bai arte bizietan, edo beste, urtero da medioa aldatzen. Eta hori laguntza oso polita da egin. Eta, zuk esan dezu, zure lehendabiziko zure lanaia amaitu dezula, eta guain beste norbaitei pasabiari dezula. Nola dia prozesua? Nola egiten dezu hau? Aldera. A ber, nik orokorrean... Zuen kasuan. Nik bakarrik egite dut jokuak, programazioa, grafikoa, soinuak eta hori, musika izan ezik. Musika egiten dit Irungo lagun batek, Gonzalo Sardonek, dakada talento handia du musika egiteko. Eta berak egiten du musika, eta beti nire proiektuetan askotan iruditzen zen gauza berena bere musika dela. Baina beste guztia nik egiten dut. Orduan, orain bertan ninago lehenengo jokua amaitzen, azkeneko astetan nago. Eta orain bertan nago argitaletxe txiki batekin lanean. Eta gero beraiek arduratuko dira, konsoletara pasatzeaz, eta publizitateekin lagundu, eta guzti hori. Eta nun topatuko dugu joku hau? Ateratzen denean, badakizu noiz bukatuko? Ateratzen denean, berez, hondik hilabete atzuk falta dira bereien prozesu egiteko. Berez, aurten ate berda. Eta hori, berez ateko da, konsola eta ordenagailu eta medio guztientzako. Hori da. Ados. Bueno, hemen patata jarritugu martxan, eskaldatu deu albaka, eta horire, listo. Venga, botako dugu bota honea. Eta ingo deu tximonena jatetxera jungo gea, eta ikusiko zuen, bertan prestatu dugu, pasta eharra. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, Denis eta Egoitz gara, ongi etorri tximonena jatetxera. Hau lehen zen botika bat, jabea zen botikaria, 2007an berritu zuten etxea eta jatetxea bihurtu zuten, karo. Gero, Denisek 2018an hartu zuen berriro jatetxea eta berak berritu zuen. Tximonena izena, bere esan nahi du tximonen etxea. Tximon izan zen, bigarren jabea, horregatik jarri zioten izena tximonena.
Gure bezeroak Frantziatik, Euskal Herritik etortzen dira, Espainiako leku askotatik, Bartzelonatik, Madriletik, gehien bat langileak eta jende arrunta. Gure jatetxean, eskaintzen diren platera izaten dira menua, karta, veganoendako eta vegetarianoendako, glutenik gabeko jana ere bai badago, eta guztiontzako. Gure plateri izarra, hemen izango zen txuletoia, behi txuletoia, ekartzen dutela Oiartzunetik, haragi ekologikoa da. Orduan, asko sobeagoa, produktuak oso honek ditugu. Txingarretan errea, prestatzen da Amaian, bertan. Denis, jatetxearen jabea, kolekzionista da, gauzarren kolekzionista, eta horri buruz dauka prestatuta jatetxearen diseinuak. Dauzka leku guztietako platerak, kandelillak, eta horrelako gauz asko. Jatetxea ezagutu ondoren, goaz sukaldera. Gure sukaldariak bietrarekin gaude, eta prestatuko digun platera pasta, itxaski eta parmesanoarekin. Lehenbizi, prestatuko digu salda, daukana pastarekin egositako ura, piper berde eta horia, tomate txerri, tipula eta tomate saltza, frigitua. Beste aldetikan, daukagu pimenta beltza, oregano eta baratxuriak eta azukria, eta ardo txuria. Pietra, gure sukaldaria, itxasbeltzeko jatetxe batean egiten zuen lan, eta itxaskietan aditua da, eta janadeia prestatzeko modua modernista da. Platera hau, europarra da, Ukrainiatik etorrita, Odesakoa. Naizta gaur Ukrainiako platera hau aurkeztu, ere bai, prestatzen dugu Euskal Herriko bazkariak. Salda daukagunean, itxaskiekin elkartzen dugu, itxaski hauek daukagulak. Langostinoak, gambak, begia handiak eta gulak. Eta hori guztia daukagunean, pastarekin batera jartzen dugu. Gure platera bukatzeko, ja daukagu itxaskiak eta pastaia nahasia, hori botako diogu, gazta parmesanoa eta perezila. Eta apaintzeko txia brote batzuk. Joseba, hemen daukagu gure gaurko platerra frogatzeko, etorri lakuntzako Tximonena jatetxera. Eskerrik asko, agur! Hau pairukote eta earra pasta prestatu zuen itxaskigin, Me katxila mar, horre ere, esatuko nionik bokaua. Media esker, eskerrik asko, eta jarraitola iten dezuen gauza guzti edana, goxatzen da, goxatu arazten. Gu gurian jarraitzeko, inbiar deuna da, hemendikan, behitu, ja, pergitzen nahi, pixka zua jetxin, bezala herringo zitegun. Bueno, ateako ditugu, eta gero gainen jarriko ditugu kurruskari. Baina koipe hau da, karbonara bihardun, energia, koipia, hau da esentzia. Hemen guen gorringok eta gaza gehituko deu, baina epeldu inbiar du. Zergatikan epeldu behar du? Zergatikan gorringo botatzen baitugu horrea gogortu iten dira. Orduan, inbiar du pixkat epeldu, gazta gehituko jo, eta gero gorringo bukaeran. Bestalde inbiar deuna da, hemen pistatxok ere bai, gorritu ingoitu lapikuan, eta hemen inbiar dezuna da, ibai, zuritu hauen, bale? Zuritu, eta esan deun bezala, pasapure batetik ez dugu pasako, baina pasako dugu iragaltzen, zanpatuko ditugu, eta hemen digan fin-fina ateako dugu. Orduan, jarriko izuten mena adibidez. Boltxo hau, ontzi hau, eta ingozuna da, zuritu, bertan jarri, eta gero goiara batekin zanpatzen beste aldea pasatu dira, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni gainontzeko gauzagungo naiz prestatzen txerrek itxarraka. Bale, hauek ateako ditut, eta ostutzen dianean hola kurruskari gelditzen. Jarriko ditut hemen untzitxo batian, eta bagoaz. Ibai,
Hau, zenbagarren bideojokoa da indezuna? Zenbat bideojokun? Berez barraka izango da bukatzen duenan nire lehenengo benetako bideojoku amaitua erabat. Gertatzen dena... Zergatik esatezu benetako, bezurretazkoak indituzu. Egin ditut prototipo txiki mordua. Urte mordoska nijoa egiten froga edo joku labur desente. Zomorro Estudioren webgunean dazkat, nahi ibilik nahi duenak. Asko dira ibiltzeko... Baina, ibiltzeko inda daude, osea, ibili aldia. Bai, denak jolastu daitezke, bai. Eta batzuk dira mugikorrentzako, beste gehientsuenak ordenagailurako, baina bai, gustatzen zait berez ideia desberdinekin frogak egitea. Eta zein izan dien dituzun joko horiek? A ber, berez, aspaldi, hasi genuen lagunen artean joku bat izenekoa Guillotin, Leister jarriko naizela horrekin serio, eta da, gertatzen da Euskal Herrian, protagonista da borrero bat bururikan gabe, eta joaten da izkora batekin, buruak mozten eta jantzi egiten ditu. Orduan ez, lehenengotariko buru bat jazten duena da, olio bat adiez hildezake, eta olioaren burua jantzi. Orduan da, olio buru bat olako kontuak. Eta bideojokoa da super euskalduna, eta agertzen dira buru handiak, errodoiak, gargantuak, olentzero, sorginak, patxerrementaria, eta hori gertatzen da 20. mende hasieran, eta super folklorikoa, eta da ere, aitzakiaz pixkat Euskal Herria zautzeko, eta, bueno, hemendikan kanpora ere, pixkat Euskal kultura ikusteko. Hizkuntzan gazteleraz dago, inglesen dago, hizkuntza desberdinetan? Berez jokoak egite ditut, hizkuntza desberdinetan, horien artean euskera beti, eta bai ingelesez, eta beste hizkuntzetan. Nola bururatzen zaizkizu, hola, burua mosteko jokua gaina? Hori, bideojoko hori sortu genuen, hasi ginen sortzen, bueno, eta beste prototipo asko sortzen ditut Game Jametan. Game Jam? Hori da, Game Jama dira bideojoku sorkuntza maratoiak. Dira holako topaketa batzuk internetez dira, eta ematen da gai bat topaketan hasieran, eta gai horren inguruan dazkazu askotan 48 ordu bideojoku bat egiteko. Normalan asteburu bat. Eta orduan da momentu bikaina, prototipo bat, tita batian egiteko. Ez da denbora gutxi, onaiko da. Oso gutxi da, baina... Orduan ja ideiak injunbiertzea, area, ez da pixkat edo... Batzutan nik dazkat ideiatzuk buruan, baina gero matute gai bat, ez da kanenungo zer ikusirikan. Orduan iruditzen zait, askotan denbora mugak laguntzen dula sorkuntzan. Nik uste dut batzutan mugarikan gabe lan egiterakoan, azten garela, bueltaka, eta egite dituguela betiko ideiak. Eta ez da bukatzen azkenian, ez da? Eta ez da bukatzen, eta batzutan egite ditugu betiko ideiak. Aldiz, presioarekin, esatuzu, bueno, hau bukatu inber da. Orduan, igual nakan asmoa egiteko, ez dakit, sukaldaritzako joku bat eta jatetxe batena eta gestiokoa, baina, azte buru batean egin behar baduzu, esatuzu, orduan egin behar da, igual pintxo bat egin behar da, edo, oza... Ezintzak egilea, alegila, bai? Hori da, eta... Baina adibidez ez dakit... Sormenerako nik uste dut mugak lagundu egiten duela. Eta adibidez nik ez dakit, baina hor gaiak daude, bertso txapelketa batian bezala, oso gutezia eta tanan libre da, o nundikan heldu behar diozu horrei. Bueno, normalean gaiak jartzen dira, baina denetik handago. Nik ohitura nuen Game Jam askotan parte hartzeko, bakarrik edo lagunekin, baina hori, azkeneko urtetan ikusten genuen ere, hemen inguruan topatzen ginenean euskaldunak baginela batzuk, baina beti orokorren gazteleraz egiten zen. Orduan beti nik eta lagun batzuk, baina noiz beti berko genuke Game Jam bat euskeraz. Eta duela 2 urte, ni neu Game Irauntziko elkarteko kiden laguntzarekin, sortu genuen Euskal Game Jama, 2 ediziogoaz, eta urten 3. egingo dugu segurezki. Urten Game Jam 3, apuntatu nahi duen, urte amaiera aldean egingo dugu segurazki. Eta zeuki bihar da horra apuntatzeko eta zeatikan, dakit, oinarrin bat jakin behar da, o noiz leheno esan dezun horietako... Berez eduki erdira goguak joku bat sortzeko eta jakintza, berez irekia da. Zein da jakintza, ze jakintza euki behar dira eta gutxora bera? Bideojoko bat sortzeko jakintza desente behar dira, desberdinak, eta alde batetik jakin behar da programatzen, jokuaren muina eraikitzeko. Beste alde batetik jakin behar da zerbait divertigarria sortzen edo jokuaren diseinua. Beste alde batetik grafikoa, bestetik soinua, bestetik musika, baina, bueno, normalean persona batzun artean egin daiteken.
Eta zenbat bideojoku desberdin izan dituzu, adibidez? Enago oso ziur, ez ditut kontatu, webgunean dazkat gehientsuenak sartuta, baina denak ez, orduan, ja, galdera hona ez dakit. Galdu ezu kontua, galdu Bai, ezu. Zenbat urte zoaz historia hau egiten ja? Galdera hona, berez, lehenengo aldiz sortu nuen prototipo bat lagun batekin, 2015an izan zen, osea, 10 urte. Aurten betetzen dira 10 urte hasi nintzela bideojokoen munduan pixkat saltxan, pixkanaka. Eta ja badira 10 urte, nahiko berandu hasi nintzen 29 urtekin. Osea, que... Gaur badazkigu zenbat urte azkasun. Hori. Ni bezala, gutxora bera, ni bezala. Berdin, urte berekoa da. Bai, aurten inber ditu. Kuriositatez da. Vale, aurten inber dituzu 40 ordun. Bai. Ondo. Nik inditu ja, Ikusi dut. Vale. Bueno, hemen ikusi zu, mantxo bota behar da, eta ja pizkat epeldu da, zatik esan dizuetena, botatzen bade olioa bero-berua, olioa koipia dala, txerriana, ingo zan hau gogortu. Hori, egozingo zan da, gorringoa bai, edo flan bat geratuko zan hemen. Orduan, pixkanaka botatzen dugu, eta hau geldituko da, desente potolo, esango, pixka potolo gero botatzeko. Lasai, zatik, gero patata kite ditugunean fideuak eta gozen ditugunean ur bero hori botako jo ja puntxua emateko. Horrin behar dezu ibai, hortikan pasatzen jun. Bai, egila da. Hortikan pasatzen juteko, igual lagunduko izun ni guantxe, hemen azpian gatu dira guantxale nola betu ikusten dizu hemen dauden espeziak bota behar ditut berara. Bai, hau, listo dakau, hemen, gero ja pastatxoak inazteko. Baina, ari gara egiten, karbonara benetako ari gara egiten. Benetako karbonara. Zatik, beti bestela gero jendek kexatzen da. Sigortu ditugu. Hemen jarri horrela, eta hola erresago ingo zu indarra. Vale, zanpatzen horrela, ezin hobe. Vale, ingotena da hori bai iragatzi, ja pixka zukatu, gero birrintzeko. Oso ondo. Zenbat, guk errezetak egiten azte genean, jendeak ere bai guztien du, aurrenengoan atatzitugula errezetak hor ja gure kartetan jartzeko, baina behin da berriz inbiar izate ditugu askotan. Zuk bideojokotan pentsatzen dute ez dala aurrenengoan atako, ez da? Ez da lehenengoan ateratzen. Eta berez da, normalen bideojoku sorkuntza prozesu nahiko luze bat, ez? Nahiz da aipatuan batzutan asteburu batean prototipo bat egin daiteken, baina gauza bat da prototipo bat egita eta beste bat da bukatutako zerbait txukuna egitea. Eta orduan bai sartu behar, eundaka ordu. Eta hori bertsioana, nik batzutean egunean bertsio bat egiten. Beti berritzen noa, beti gauzak sartu eta sartu, beti dago zerbait konpontzeko, soinuak sartzeko, arazoak konpontzeko, beti badago. Beti dago histori. Gio badaki daudela jendea testatzea juten dana, ez da? Hori da. Hori nola izaten dago, no? Zein bihar da testatzaile bat izateko, nunen txintxilik atzituzu edo? Jendeak batzutan esaten du, nahi gustatuko litzaidake bizitzea bideojokoak jolasten, ez? Edo frogatzen. Berez, jendea badago, hortatik ambizioena, lanbide bat da, testerrarena. Eta nik badazkat nire testerrak, baina nahiko gutxi, eta batzutan nahiko zaila da testerrak lortzea. Osea, bideojokoalari bakoitzak zuen testerrak dazkazue? Berez, bai, baina, bueno, niri gehiago edukitza gustatuko litzaiak. Berez, bai, batzutan zaila da. Badut, hori, nago publisher edo argitaleke txiki batekin lanean nabil, eta hor bertan badago persona bat edo bi, nire jokoa frogatzen dutenak gelditu gabe. Baina hori, eta inguruan, hori, nire lagun pare batek bai jokoa frogatzen dute, eta ematen diate beraien iritzia, beraien feedbacka. Zer aldatu beharko zen, zer hobetu beharko zen. Eta esaten dizue zuen testerrak, zer aldarazten dizue beti, bai, hau berriro, hau berriro. A ber, askotan lehenu esaten ziaten gauzatuk, errexegi zirela, oain batzuten zetetzeko gauzatuk zailegi daudela, eta bai, batzutan zaila da oreka bat topatzea, ez? Hor zaila da, ez da? Azkenean, pantalla baten katiatuta gelditzen zean nien, da ezin pasa, azkenean, tak, abandonatu ite dugu jendia jokua, ez da? Eta ere desberdina da, zu sortzaile bezala egotea, sortu eta frogatu, eta karo, azkenan badakizuzun nundik jun, arrasmatzeko, ez da? Zure jokuko aditua zara, baina, zu pentsatu behar duzu, utzatik hasi behar du batek, hartu behar dula, eta... Hori da, jokua iritsiko zaiola, persona bateri ez dela
inoiz ibili, eta hori, gaina segun jokua zeineri zuzenduta dagon, zailtasun bat eduki erdu edo bestea. Bai. Eta normalian beti gaztetxuentzako izaten dira jokuak, baina gaur egun heldu asko da oso biziauta, ez da esateana? Leheno, 80 eta 90 hamarkadan beti esaten zen bideojokuak ikusten zen aurrentzako zirela, eta egia da bideojoku asko aurrentzako sortzen zirela. Gertatzen dena da, ja bideojokuak bihurtu da beste medio bat bihurtu da azkenean, zinema, komikiak edo beste medio bat bezala bihurtu da, eta medio bezala dago denetikan. Badaude proposamenak bai aurrentzako, helduentzako, badaude joku amaigabeak, badaude jokuak irauten dutenak 20 minutu, dago denetikan. Erkizua horrekin, ez da? Bale, guain inbiarrezuna da, behitu, hori da, oso ondo, harrapatu behitikan aldezun dena, hau organiko botakoet, hau ere garbitzea, karri, bale, agonea, eta guain horri inbiarrezuna da, lehendabizi patatan fekulakin dena ondo naztu, eta ingo izutena da nik ura epeldu eta bertara bota, eta danak rematu ingo dugu. Bale, eta ura epeltzeko, lapiko txiki bat jarriko eta hemen, emango jo hemen energia pixkat, eta pixkat idekin baino lehenu, berua da honian ja, bertara botako izut. Eta sosito ez gaibili patata eta fekula gagizue berri zateula gatza, botako jo gatza ere bai hemen. Bale. Hoi listo, eta asko bideratu dugu, hemen bitu saltxaia prestakau gero zukua pixkat erabiliko dugu pastan abiguntzeko. Hor pestu diteko ere hor dakau ja albaka azpin, pistatxo gazta, gio antxua botata olillo eta birrindu. Earki gozta hori ikusizue, hain kutsi izan kantidadia, ja hasi dala ura atera, hemen vaporek ateatzen. Vaporek azten dian nian ja, botako dugu honea, eta horrei eman lau vuelta, eta masatxo bat prestatu berdeu, gero txurrito kiteko. Bueno, eta esan bezala ia dana bideratu egunez, gogea gorbeiara. Gorbeia lore zaintza, zehazki. Eta handago loli gure zain, gure lore zaina, eta erakotziko dugu gaur, iriko baratzatxo bat iten etxian bertan. Ikusiko ez gauza polita eta eharra familia guztientzako. Eguerdion, Loli zein naiz eta Gorbeia lora zaintzan gaude. Garai hontan ja udarari begira bezala ari gara, eta zer egingo dugu gaur? Begira, hiri baratze polit bat egingo dugu, eta gero erakutsiko dizkizuet lore jangarriak, platera horiek onak dire, baina baita ere politak gelditzeko moduan. Nik uste gaurkoan erreportaje polit bat aterako dela. Asizke guazen, astera. Hiri baratza zer da? Azkenean lolako estruktura edo mai batian baratze egitea. Oso lan politia da, neri asko gustatzen zait. Lan hau umiak daudenean itxian. Azkenean umiak tomate batzuk jasotzia, piper batzuk jasotzia, marrubi batzuk, oso politia da. Orduan, hasiko gara lan egiten, bukatuko dugu, eta bukatzen duenean, espero dut asko gustatzea. Guatzen hasiko gera adibidez, alde hontatikan. Iskin hontan jarriko dut perrexila. Lurra oso goxo-goxua da, oso ona da lurra, ongarria bota diot, kasu hontan bota diot humusa, humus pixka bat. Humusa zer da, xixarian, estierkol edo kaka esaten duguna, xixariana oso ona da, baratzan dako. Hemen sartu behar ditut bi azanoio, hemen beste bat, erdian tokila badakat letxo bat sartuko dut, hemen, hau ere umia jasotzeko gero oso polita da, txerri tomate variedade bat, txiki-txikiak ateratzen dire errex, hori ere. Hemen txen, hemengoa alde hontan sartuko dut tipul landare bat, menta sartuko dugu, menta badakizue gozogintzan erabiltzen dela eta nola ez mojituak egiteko baitare. Orduan hemen menta bat, okitxo bat hemen beste letxo bat sartzeko baitare, hortzen letxo bat, eta nola ez gure aretxabaletako tomate kutxuna. Hau orain sartuko dut, baino ikusten duzuen bezala nahiko aurreratua dago landari hau. Orduan hemendik
10-15 egunera edo, xiri bat edo tutore bat jarriko diogu tomatia ez erortzeko. Ze polita den. Eta gero, marrubilak lehen esaten nintzuena, etxetan ume txikiak daudenean, marrubilak ateratzea zoragarria da. Betiro marrubila sartzen da, baratzetan berdin, altura pixka batean edo hemen kasu hontan, iskin hontan. Zergatikan marrubilak lurra ukitzen badu erresago usteltzen dire. Orduan iskinan jartzen baduzu, marrubila mendik eroriko da, lurra ez du ukitzen, eta betiro gutxienez politagoa da marrubila hori. Hemen sartuko dugu beste marrubi bat. Zer gehiago perrexila, hau da perrexil kiskurra. Lehen sartu dugu hemen perrexila lixua eta hau kiskurra. Baita ere hementxen sartuko dugu. Eta orain beste aldera pasako gara eta ja bukatzen ari gara gure baratza, Beste letxo bat, tokila badakat, sartuko dut letxo bat eta azanoioak. Kasu hontan, 2 azanoio iskin hontan. Eta espinaka ditut, 3 espinaka txiki, baita ere udarako entxaladatan eta horrela, okosto txikila dute espinaka hauek, hementxen sartuko ditugu, listo, eta azkeneko marrubilak. Eta horrela ikusten duzu, momento batian egiten da baratza, begira ze polita, ja marrubila loretan dago, hementxen beste bat, eta ni gustura galditu naiz. Zer duritzen zueri polita da, ez da... Holaxen, barkatu aztuzit letxo bat hemen, sartuko dut letxoa. Eta listo, ze polita goxo, ze esaten azue, bai edo ez. Hotz esango dizuet, ni gustora nago nere baratza eta nere loreakin, hasi que hementxen bukatzen dugu urrengo arte eta mila esker. Agur! Zuk usten dezu eta gudanok ere bai, Loli. Bikaina gehatu zaizu. Oso txukuna eta gehoia txerrik ateratzen dian, eta marrubi gorritzen hasten dian, eta hori izango da, ezin hobia. Eta gauza, zeharra dan, Gio igual, holako baratza txiki batekin ezin da, elikatu. Baina ikusti etxen jendek, umek eta ere bai nola hasten dian, eta nundi datozten gauza guztik, oso interesgarria, eta gainea entretenigarria aldi berian. Eskerrik asko, eta gurean jarraitu behar dugu. Hemen indeguna da, ura jarri, egosten. Laizter hasiko da egosten, eta ongean nita artista badala pastelinakin, ibai, hemen txurrito egiten. Inberditugu txurrituak, eta bertan utzi. Gero hau dana egostea jarriko dugu, eta 20 segunduan egosten dian, enokiak bezala, botatzen dezula egostea eta gora etortzen dian ninda daudela, berdina izango da, bale? Hemen, bale, bukatzen nahi gehorea, venga, beste pare bat, oieko nea pasa, eta beste pare batin, bale? Bueno, pare batez, zoia pestokin fungo zea. Oie gira bota honea, nahikoak lagundu izkia zuiten, bota horrea, eta nik ingotena da, baitu haue bukatuko ditut, eta zure emango izut olilua. Olilua botako zu, txorrota eharba botako zu, bale? Behin txorrota eharra botatzen zunean, bagakizu hemen dakola albaka ostuak eskaldatuak, pistatxoak tostatuak, parmesano arraiatua, botako zu antxuak, olilua eta dena birrindu, bale? Bota horrea oiexek, hauek, guain, pixkat, erraz puskatzen dira. Baina gero egosten dian nian, esperet, hobeto ateatzean. Beste baten hobeto ateatzea egiten da. Ondo ateatzean, gaur haber. Nahiko delikatua da, baina hau lagunekin da umiekin niteko etxian, ezin hobia. Dena botatzen dut? Bai, antxua guztik bota, olioa dena ez. Olioa txorrota txikia bota, birrindu, eta eskatzen badu pixka gehiago bota, bale? Zu guen dikan jolazte aldezu konsoletan eta hola. Bai, ni jolasten dut, oso guztua ia zen. Vale. Jolastu eta jokatu ere bai. Iten dezu hor game hoietan esan dezuna jute zeatela eta hor... Ez, hor jokatu berez ez da egiten, hor sortu iten da. Sortu iten da, bale. Ez nien ez inoiz izan jokalari profesionala edo ez. Badaude, ez da? Bai, eta diru eta jende asko mugitzen du, baina niri pertsonalki etzaik elegi gustatzen. Iruitzen zaitela pixkat, kirolaren munduko gauza txarrak bidejokutara era. Baina nire iritzia da, asko errespetatzen dut horren inguruan ibiltzen dena, eta ulertzen dut gustatzea ere azkenean, pues kirola bezala. Ondo. Oida, kirola bezala, bai, xakia bezala, ez da? Bai, kirola da, baina buruko kirola. Ez da gerrilla moitzeko kirola, ez da? Bai, hori da. Ondo. Olillo hemen, zuk esan? Buket jo, bota beste txorrota bat. Holaxe? Eta beste trek bat. Bale.
eta guain hori dena ondo birrindu, eta ikusiko dugu gehiago behar du, no ez, ni usten dut nahiko izango gala. Bueno, eta bestela ze gustatzen zaizu egun libretan? Zu beti jokotan nahi bidita eta jolasetan nahi bidita, martxan aldago? Pantailan hainbeste denboa pasadan doren gustatzen, me jokutan ibiltzen gustatzen. Bai, martxan dago. Sartu eta barruan dakasunian eman, Vale? Ba hori, esan, azkenean, hainbeste denbora pasatzen dut bideojokoak sortzen, jokatzen, eta pues, dena ezela filmak ikusten, eta YouTubeen, eta hainbeste denbora pasatzen dut, telebistan, egia esan afizioen artean gustatzen zait asko, me jokutan ibiltzea. Nik uste dut gaur egun hain mundu digitalean bizi garela, bai eskulanetan ibiltzea eta meijokutan eta horrela, nik uste dut eskertzen dela. Eta nik uste dut naberi dela, gaur egun jende mordoa ibiltzen da bai sukaldean eta ere zeramikan eta horrelako afiziotan. Eta zuze afizio itazkazu, hemen zertan ibiltzen zea? Meijokutan asko gustatzen zait, ibiltzen naiz meijoku itxietan, baina, bueno, ere zerbait wargameak horrela, baina, bueno, batez ere meijokuak tan ibiltza gustatzen zait, meikartakin eta tableroakin. Eta adibidez, egun libretan, mendizalea zea, ondartzaldea jute zea, edo... Mendizalea ez, baina oinez ibiltza asko gustatzen zait, eta ondartzaldean ibiltzea. Ipatu duguna, ondartzaldeak gehiago gustatzen zait aldeat urtean zehar lasai egoten da. Gero giri gehiagik etortzen dian ni irundarra naiz, eta asko endaiara joaten naiz, asko gustatzen zait, endaiara ondartza. Niretzako Euskal Herriko berena da. Ona. Baki zarautziko da, baina... Bai, zarautza gero, bai, honenetakoa da, bai. Ondo. Eta, zaki aldetikan, esan dezula lehen etzela asko ibiltzen zukaldian, ze prestatzen dezu hor? Gauza, oso oinarrizkoak. Pasta, ensalada batzuk, gauza oso oinarrizkoak egite ditute egia esan. Hemen ikusi zue hauek, Tritra, gora etorri dia, egozita dazkau. Bagoaz guain hemen, indeun nazketa, hemen badakizu da gaula prejitutako guantxalian koipia, gorringuak eta gazta. Eta ikusten zuen potolo xamal daola. Ordu ningo deuna bota bertara, eta ez deu iragatziko, baizik eta eroritzen da nura, ondo etorriko zaio, segurazki zerbait gehiago bota berko diola ere bai. Vale, hartuko temendikan, horrela Epa, fideo bereziak inditugun gaur, Ona, vale. Hori? Hauneko gehiago ingo dut. Itxura erra gaurrek, holaxe, bai. Horra, erra gaka itxura. Nikola politik gusten dut, baina... Oso polita da, oso polita. Kolore pixkat ilun atea zaigu, pistatxo nahiko tostatu ditutelako, Nahi behar zue kolore berdeago atea, pistatxo egin behar diak gordinika, baina nahioet pistatxoa gola tostatu eta zapore goxoago daka, Hemen, hau inberduna, bain naztu, baina suabe, bestela dana papille ingo zaigu. Vale, pixkate botako jote mendikan, gana ondo urtutzeko, eta pixkat irekitzen unian, listo daka. Bitu, ze eharrin deuna, Adibes karbonara etxen itezunean, zeitezu, nata eta irugiarrakin, edo guantxale eta gorringokin, eta... Guantxalea ez, irugiarrakin, bai. Tartekoa, batzutan gorringoakin bakarrikan, eta beste atzutan natakin. Segun nola da. Nata eta irugiarrakin, ez da autentiko, baina goxo gelditzea, Oso goxo gelditzea. Keren, bira, justo, ondo iruditzen zait, bideojokoan inguruan, pasta aukeratu zutela ere. Keren ikustu direla bi gauza, jende guztiari gustatzen zaitzen. Bai, bideojokoa eta pasta arrazoidek, bai. Ona, bueno, ikusezu, Ez du masakote bat gelditu, horrela, bontxe da hau, puntxuan. Ai, ama, bani joa plateran bila, hori atera, eta... Hortxe utzi bai gainean. Hemen dikan hau moitu itea, mutxurrak moitu, horrela. Txak, eta kendu, ondo kendu horrela. Eta hoi listo, hau ere listo, eta zaldakua. Bani joa platera aratzea. Hemen dikan hartuko deu hau xebea, hemen jarri. Bueno, eta ibai, ja bukatzen ari gala, ez dakiz proiektu azkazun esku artean, o baten bat utzi deun txintxiliga, edo... Hori da, egia zan, hori azken urtetan ere, eduki proiektu nagusi bat, egoneiz joku txiki ugari egiten, horien artean, Casteller zen bideojoko bat egin dut adibidez, beste bat puzle eta puzkerregen jokutxo bat egin dut, divertigarria, eta gustatzen zait, ideia celebrak, batzutan sortzerakoan iruditzen zen, pensatu berdela, egitea, zer ez dago egin da, eta horren inguruan zerbait egitea. Pues adibidez,
Ipatu zen, noiz da gustatuko litzake ez, sukaldeko joku bat egitea, baina desberdina. Ez dakit, beldurrezkoa edo zerbait elementua desberdina dakana. Nik inun joku bat, sukaldaritza munduan, bai, eta ez gehotzien bialdu, baina martxan jarri ginen eta horre ginen, eta zan arrautza prejitu bat itia. Arrautza prejitu, eta nire hon horra arrautza, eta inbertzan aukeratu zen bakoipe, ze temperaturan jarri, kaskatu arrautza, zein darrakin kaskatu arrautza, fuerte motezen, eta puskatu itezan gorrengoa, mantxo mandatzen ateatzen, da, xelebria zan. Baina gero ez dakit, ez dut sekula, ez dakit ezan atea, hor txintxilika gelditu zan, edo... Gauzak bukatza zaila da, baina, bueno, bila, enaiz hemen bide joku sortzaile bakarrik ikusten duan, Hori da. Bueno, lagunak, hemen indeun pasta berezi hau patatana, ze itxura dakan, ai ama, guantxe jarriko gehiago hemen gaur egun ikusten, eta ehundoko bokagoa ematen honei. Beitu hemen, gaurko pastatxua. Eskerrik asko, Ibai, etortzatik, jarraitu goxatzen, gudano goxatu arazteko, eta egongo gea lagunak. Gerrarte.